Eta gaur abuztuaren bata da eta magazina bueltan dago, egon gara hain zuzen ere, aste pare bat oporretan, ni zuri-zurian nago, egon naizelako kalean lanean, baina ere lankideak oporretan egon dire eta morenak daude, ikusten ez badira ere. Hain zuzen ere, erran bezala kanpoan egon gara, baino itzultzen gara, eta beti bezala elkarrizketa batekin, gaurkoan Paul Bilbao, Euskalgintzaren Kontseiluko buruzagia edo bozeramailea elkarrizketatuko dugu, hain zuzen ere merezimenduen dekretuarekin egon den polemika horren harira, baina has gaitezen beti bezala betiko edukiak ikusten. Efemerideak hasteko. 1482an errege katolikoek juduak kanporatzeko agindua eman zuten Espainian. 1518an Estrasburgon 1518ko dantza epidemia gailurrera iritsi zen. 400 pertsona inguru dantzan ari ziren kalean zoro-zoro. Gehienak bihotzeko infartuen, garuneko odietako erasoen eta akiduraren ondorioz hil ziren. 1920an Gandik desobedientzia zibilerako kanpaina hasi zuen Indian. Eta 1958an Kuban tropa estatubatuarrak uhartetik erretiratu ziren. Ikus ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Lerroburu nagusian, foru administrazioko 200 kargu baino gehiagok bere buruaren jefe dira. Oinarrizko soldataren 10% eta 20% arteko osagarria jasotzen dute. Kasu gehienetan ataleko, negoziatuko edo unitateko buruzagitzak dira, eta ez dute inolako mendekorik. Covidari dagokionez, 102 heriotza eragin ditu Nafarroan azken 2 hilabeteetan. 75 urtetik gorako pertsonen intzidentzia altuak izugarri igo ditu heriotzak. 2022an 350 pertsona hil dira jada foru erkidegoan. Kopurua iazko urte osoan erregistratutakoa, baina 324 Kopurua iazko urte osoan erregistratutako 324ak baino handiagoa da. Argazkian, Kike Barkak garaipenaren golaren egileak garaipena ospatu du Aresorekin. Eta izenburuan sentsazio hobeak. Osasunak garaipena lortu du Feyenoordeen aurka. Torres eta Barjaren golei esker. Beste berri batzuetan, 3 eraso homofobo eta bortz sexista salatu dituzte atortxurroken. Eta ertzaintzak ustezko 12 eraso ikertzen ari da EAen mendekotasun kimikoagatik. Diario de Navarran, lerroburu nagusian, hiri kontribuzioaren ordainketa 115 garestitu da 5 urtetan Nafarroan. Udalak 102 milioi euro biltzetik 117 milioi biltzera pasatu dira. Argazkian berriz, Roberto Torresek bere taldekideen zorionak jasotzen ditu osasunaren lehen gola sartu ondoren. Eta izenburuan, vibrazio gorrixka onak, partida bikaina eta osasunaren garaipena, bat eta bi, Feyenoordeen aurka. Azken berri batean, Kortesko motorzale bat hilda Nobilasen istripu bat izan da. Adrian Lauertak, 36 urtekoak, traktore bat jo zuen 2 herriak lotzen dituen errepidean. Gara egunkarian, Covidak gehiago hil zuen langile gutxiagoko egoitzetan. Egoiliar bakoitzeko langile ratio txikienak dituzten zentroetan, heriotza tasak 4,9% puntutan gainditzen du 2021an 2019koa, Lakuaren txosten batek egiaztatzen duenez. Argazki handi batean berriz, emakumezkoan Ingalaterrako jokalariak garaipena ospatzen eta izenburuan Ingalaterrak historia egin du bere Eurokopan. Eta Euskal Herriari dagokion albiste batean, atortxuk hurbilago ikusten ditu bere helburuak bere itzulera arrakastatsuaren ondotik. Azkenik, Euskal Herria irratia. Berri nagusian, Aitor Agirrezabal atortxuko kidearen hitzak. Lanean jarraituko dugu denontzako espazio segurua izan dadin atortxurrok. Salatutako 8 eraso sexista eta homofoboek ilundu dute
2022ko Atortxurrok elkartasun jaialdi ez ohikoaren balantzea. Tamalez, aitortu behar dugu ez dugula lortu atortxu guztiontzako espazio seguru izatea, adierazi du Euskal Herria Irratian Aitor Agirrezabal antolakuntzako kideak, jaialdian egindako auzolan erraldoia balorean jartzearekin batera. Abenduko jaialdiaren antolakuntzari ekin diote dagoeneko. Beste berri batean osasunak aho zapore gozoz esan die agur herberei. Eta azkenik, helburuak lortuta hurrengo ediziora begira jarri da Atortxurrok. Ikus dezagun gaurko eta biharko eguraldia. Gaur temperatura apur bat igoko da, batez ere barnealdean. Orokorrean 30 graduak gaindituko dira, eta Nafarroa hegoaldean 35 gradura ere iritsiko dira. Kostaldean aldiz, beroenak 25-27 gradu inguruan ibiliko dira. Ipar isurialdean eta Arabako hainbat tokitan behe-hodeiak izango dira goizean, baina arratsaldean zerua hodei gutxirekin geratuko da. Eguerditik aurrera, ipar-ekialdeko haizea ibiliko da, arratsaldean biziago barnealdean. Eta bihar asteartean temperaturaren igoera nabarmena espero dugu. Kostaldean 27-30 gradura iritsiko gara eta barnealdeko leku askotan 35 graduak gaindituko dira. Nafarroa hegoaldean temperatura 40 gradura irits daiteke. Giro eguzkitsua gailenduko da, baina litekeena da arratsaldean barnealdean bero-hodeiak agertzea. Hego ukituko haizea ibiliko da goizean barnealdean. Eguerditik aurrera, ipar-ekialdeko haizea sartuko da kostaldean eta arratsaldean barnealdera eda daiteke. Eta gaurkoan Xaloaren oporren buelta honetan Paul Bilbaorekin gaude. Egunon, Paul. Egunon, bai. Bueno, ahotsa gainera pixkat marrantatua tximino baztangarengatik edo, ez? Entzun dut, Paul. Ez preseski horregatik, baina, bueno, agian tximinoaren egiteagatik agian bai. Hori da. Bueno, Paul, jarriko gara serio, hain zuzen ere zuek Euskalgintzaren kontseiluak eta hizkuntza eskubideen behatokiak batera aurkeztu dituzue, zuzenketa batzuk, artikulu aldaketa bat ere gehigarri proposamen bat ere bai, berezimenduen foru dekretuaren kontu guztionekin, eta bueno, horretaz solasteko, erran bezala, Paul, zurekin gaude. Lehenik eta behin, Paul, pixkat oroitarazteko, memoria freskatzeko, merezimenduen dekretua, zer da historia hau, ze aldaketa ekartzen ditu, oraingo legediarekiko, nola funtzionatzen du? Bai, merezimenduen dekretua izenak esaten duen bezala, horrek esan nahi du, euskara jakitea, zenbat baloratuko den administrazioan lan egiteko. Hala ere gogoratu behar dugu, eta oso garrantzitsua da ikusleek jakitea, gaur egun Nafarroako gobernuan hezkuntzako eremuak kenduta, lanpostuen 3% besterik ez dutela euskara ezagutu beharra. Orduan, euskara espada ezagutu behar, orduanea gure nahia da aldik eta gehien kontuan hartua izan dadin. Hori da bat, eta gero zertara datorren orain dekretu hau. Aurreko gobernuak dekretu bat onartu zuen, sindikatu batzuek auzitegiara eman zuten, eta auzitegiak orduko dekretuaren hainbat artikulu baliagobetu zituen. Bereziki, euskaren ezagutza kontuan hartzeari buruzko artikuluak. Kontua daia urtea joan direla ordutik, Eta gobernuak oain prestatu du dekretu berri bat, bere ustez legearen araberakoa, eta orduan hemen ezarriko da, zenbat baloratuko da euskaren ezagutza. Dekretu honen lehen zirriborroa, sindikatuei urtarrilean aurkeztu zien, epaia izan zenetik ona, nolabaiteko hutsune bat egonda eta beraz, 100 lanpostutan euskaren ezagutza ez da kontuan hartu, eta, gure ustez, gobernuaren borondataren isla da dekretu hau San Fermin bezperan argitaratu izan. Alegia, gobernuak, gure ustez, eztabaida soziala saiesu nahi du, are gehiago kontuan hartuta
maiatzean, milaka herritarrok Iruñako karrigak hartiko nitu dela, hain zuen ere, gobernuari dekretuaren edukia aldazezala eskatzen. Hori izaten dire pixket politikarien trikimaioak, ez? Handitz kasutan ikusten da, datak ere erabiltzen dituztela lege polemikoak edo aprobatzeko, ez? Kasu honetan ere halako zerbait, Paul. Zalantzari gabe, noiz eta ustailaren 6an. Nik uste dut, gobernua bere itzita zegoen. Zai dute, gobernuko presidentea Iruñako udaletxea zegoen. Orduan, oso bitxia, baina azkenean hori da, zerbaiten erakusle. Eta gure ustez, eztabaida soziala zaieso nahi dute, oain, badirudi presa daukatela dekretua onartzeko, eta hor bokatu behar dugu. Paul, legearekin sartu aurretik, zuek egin dituzuen zuzenketa horiekin sartu aitzinetik, momentu honetan, ez dakit, nola dago legedia edo zer aldatzen du honek, zer ekartzen du merezimenduen dekretuan? Bai, orain lehen esan bezala, utxune hori dagoenez, eremu mistoan eta Euskararen ezagutza ez da kontuan hartzen. Zero. Espada, lanpostu horrek, ez badagolako utxune hori, hori da, auzitegiak baliogabetu zuen aurreko dekretua, eta orduan hor badago nolabaitek utxunea, eta hori da larriena. Dekretua bertan bere utzi zenetik gaurren arte, 4 urte joan dira. Eta 4 urte hauetan, 100 lanpostu atera dira. Orduan, hori da dakagune eta ingurua. Eta beti gogoratu behar dugu, hori da, ustez, erdigunere jarri behar duguna, honek guztiak eragina duela herritarren eskubideen bermean. Hau da, guk ez dugu eskatzen hau kapritxoagatik. Guk eskatzen dugu azkenean langile elebiduna delako herritar guztiei, hizkuntza bat zein bestea hautatzen dutenei, zerbitzu egokia emango dietena. Langile horiek dira. Hortaz, dekretu honek ekarriko duena da, orain pizkat gehiago baloratuko dela. Baina esan bezala, ez borondate bat dagoelako pizka bat gehiago baloratzeko, baizik eta auzitegiak baliogabetutako dekretua zuzendu behar dutelako. Eta gertatuko dena, Paul, behin baino gehiagotan hemen solastu garena da, zu joaten bazara, tuterara, tuteran frantsesa jakitea edo alemaniera jakitea horrek puntuatuko dizuez, baloratuko da, merezimendu bat izango da lanean sartzeko, baina euskararen kasua ez, euskarak ez dizu merezimendurik ematen. Bai, eta ez duzu tuterera ino joan behar, Iruñan ere bai, eta gogoratu behar dugu Iruñan kokatzen direla zerbitzu zentralak. Alegia, nafar guztiei zerbitzuak eskaintzen dizkietenak. Hortaz, badaiteke bastandik herritar bat etortzea, eta orduan, jatzen dute ironiaz ez, bidean eskubideak galtzen ditu, zerbitzu zentralera, dala ospitalera, dala etortzen denean, naiz eta bera, legeak ezarritako eremu euskalduneko biztanle izan, Iruñara iristean eta hemen zerbitzu zentralak hartzen dituenean, eskubidez gabetu egiten da. Hor ere, aurreko dekretuak zuen elementu positibo hori, zerbitzu zentralei izaera berezia ematen zitzaiela, baina hori ere, gobernuak ez du probestu nahi izan. Paul, egin duzuen, zuzenketa hoietan sartu aitzinetik, dekretu hau, oraindik ere dekretu proposamena da, ez? Ez da oraindik lege bihurtu. Bai, bere momentuan urtarrilean, funtzio publikoaren mailan aurkeztu zuten, gudakigula, Euskal Gehiengo Sindikala ez zuen bat egiten dekretuarekin, eta berein zuzenketak egin behar zituzten, baina ikusi dugu, ez direla kontuan hartu haien zuzenketak. Oain, herritarren eskura jarri dute dekretua, ekarpenak egiteko. Irailean, Euskararen Nafar Kontseilutik pasatu behar da, guk ere hor parte hartzen dugu, bai behatokia bai kontseiluak, noski. Guk kontrako irizmena emateko ezkatuko dugu, baina egia ere bada, Nafarroko Euskararen Kontseiluan irizmena ez dela loteslea. Alegia, hor, desadostasuna agertu arren, gobernuak esan dezake oso ongi,
entzun zaituztet, baina ez du kasurik egingo. Eta ez dakit, oraindik aukera izango duten gainerako alderdiek negoziatzeko, gu beti izan dugu gutxieneko batzuk ezarri beharko liratekeela, bestela une oro beti berdinek irabazten dute partida honetan. Eta esan bezala, pues, hau honela ritmo edo prozedurari jarretu ezkero, esan ezakegu urrian, azaroan, ja, dekretua behin betiko bihurtuko dela. Kasu honetan, PSN bultzatutako dekretua. Bai, PSN bultzatutakoa, baina, bueno, nintzaten duan bezala, parlamentuan aritmetika desberdinak daude. Egia da, hizkuntza politikan, PSN une oro lerratzen dela UPN-erekin, baina gure ustez, eta hori izan dugu baino gehiagotan, gainerako alderdiei badagokie, bueno, ikuspegi integralagoa izatea, eta euskararena ez ateratzea, eztabaida orokorretik. Hori gertatzen delako. Euskararena ateratzen da, eta ez, hemen desadostasuna dago. Gure ustez, modu orokorrean egin behar da politikaren irakurketa, eta ezan, zue gutxieneko hau ez duzue onartzen, guk orduan ez dugu hau onartzen. Guk uste dugu, euskara, eztabaida politikora jarri behar dela. Eta erabili behar dela, beti ere, herritarren eskubidea jokoan daudelako. Eta beraz, egiten diren aliantza eta koalizioetan eragin beharko lukeela, edo ez? Bai, eta hitz egin ezagun guztiaz, hitz egin ezagun aurrekontu ez, euskara, alegia, horre, hemen egite dutenaz, trampa da, ez euskararena atera behar dugu desadostasun daudelako. Horrek esan nahi du, marra gorri batzuk esarri beharko direla, gutxienekoak badirare, gutxienekoak, kontziente gara gutxienekoak izango direla, baina gure usten ez du balia itzakia hori. Euskaren atara dezagun eztabaidatik, ez, beti galtzaile euskalduna da. Hortzen, Paul, alderdientzako zure mezua, zuzenketei dagokionez, Paul, zer da aurkeztu zuena, zein dire, bueno, hitz gutxitan edo alduzun moduan ez azalduz. Guk amazazpi zuzenketa zartu dugu, bat da, duzez errezena ulertzen. Hori da, artikulu berri bat sartzeko eskatu dugula. Eta artikulu horrek esaten du, euskararen ezagutza ez dela inoiz ingelesaren, alemanaren, frantsesaren ezagutzen batura baino gutxiago baloratuko. Alegia, lanpostu batean, ingelesa, frantsesa edo alemana baloratzen bada, edo hirurak baloratzen badira, euskaren ezagutza baloratu behar da, lanpostu, alegia, hiru hizkuntza horien balorazio beste. Hori iruditzen zaigu, erabat logikoa dela, hori bai da gutxienekoa. Azkenean, euskara berezko hizkuntza da Nafarroan, eta gainerakoak ez. Eta gero bestelakoetan, beste 16 ekarpenak, binak aurkezten ditugu. Orduan hor guk esartzen dugu, dekretuak baino, balorazio handiagoa ezarri behar izatea lanpostuei. Kasu batean, sartzen dugu ere ez euskalduna, bestean ez. Horrek ez du esan nahi, kontseiluak oain muzin egiten dionik eremuz euskaldunari. Baina hori da gobernuari esateko, borondatea badu, bueno, aukera dezala bata edo bestea. Aukera dezala, baina segurki bat berarez duenez hautatuko gutxienez ez dezala erabilia itzakia bezala, hori da askotan egiten duena, legeak ez digu usten. Bueno, gu jarri egin dugun proposamenean, legearen araberakoa da. Eta hor sartzen gara azken oztopoan. Eta honek erakusten du berriz ere, Nafarroan dakagune egiturazko oztopoa euskararen legea dela. Alegia, euskara, Nafarro osoan ofiziala izango balit, auzitegiek elukete atzera botako euskararen balorazio egokia bere egiten duen dekretua. Kontua denbora guztian korrontaren kontra egin behar dugula, lege desegokia dagolako. Baino, alere, Paul, bai badire mekanismoak naiz eta ofiziala ez izan, ere guztian erraten duzuen bezala, bueno, euskara baloratu dadin bertze hizkuntzak bezala gutxienez. A ber, eremuz euskaldunean badugu arazo legala. Horre kontua litzateke justifikatzea lanpostu horrek behar duela euskararen ezagutza.
baina benetan sakoneko arazori dugulako, ofizialtasun ezak. Baina, bueno, gure ustez, zirrikituak egon daitezke, eta oain espada gobernaterik lege aldatzeko, gutxienez, zirrikituak balia daitezela, lehen esan bezala, herritar guztien eskubideak bermatuko dituzten langileak egon daitezen administrazioan. Ofizialtasun hori, Paul, lortzea, eremu guztirako, hori prozesu arras komplikatua da? Borondatea, irailean bertan parlamentura eramango balitz eta gehiengo bat egongo balitz onartuko litzateke. Kontua da gaur egun, alderdi batzuek ez dutela horrekin bat egiten eta orduan baturak ez du ematen. Baina, bueno, hori hor dago, guk hor aldarrikapen horrekin jarraituko dugu, orain ere ez, berriki jakin izan dugu urriaren 22an Tuteran hor dago manifestazioa ditu duela ofizialtasuna aldarrikatzeko, hor ere egongo gara, gutxienez ikustezaten, sentidezaten, badagoela herrigogo indartsu bat aldarri horrekin. Hori da oinarrizkoa. Eta aldarri hori zenbait eta sendoagoa izan, gure ustez errezagoa izango da ofizialtasuna erdiestea. Beraz, Paul, fondoan dagoen eztabaida da azkenean, Euskara Ea den Nafarroa guztirako, edo, batzuk erraten duten bezala, eremu batzuetarako bakarrik, ez? Hori da fondoan dagoen eztabaida. Bai, azkenean, ofiziales izateak oztopo asko jartzen ditu. Hori horrela da. Eta gainera gure ustez ofizialtasuna justizia kontua da. Justizia ari gara. Ari gara herritarrei eskubide berdinak aitortzea. Ari gara herritarrek administrazioa jotzen dutenean eskubide guztiak izatea, aitortuak izatea. Hau lehen esan bezala ez da kapritxo bat. Hau eskubide kontua da, kohesio kontua da, berdintasun kontua da, eta justizia sozialaren kontua da. Bakarrik, karo, hor leporatuko dizutena, Paul, pentsatzen dut, ez? Defentsan errango dutena da, ez. Izan ere Euskara bai izan daiteke nahi baduzu eskubide bat, eremu Euskaldunean, baina Nafarroa ez da Euskalduna, ez? Beraz hor, ez dakit sartzen den azkenean eztabaida historiko batean erortzen gara? Bai, baina hori dena den ez da egia. Zene dute guk galdetu behar dioguna geure burari da zerretu den Euskararekin azkenengo hamarkadetan azkenengo mendean. Hau, zu hizkuntza hori galzorian jarri baduzu, bai, gero esatea hemen ez da euskaraz egiten, ez da oso ironikoa. Ez, alegia, komunitate horrek gutxiagotze prozesuak pairatu dituenean eta gutxiengo bihurtu denean, oain esatea, gutxiengoa zarenez, zuk ez duzu zertan eskubiderik izan, hori oso ironikoa iruditzen zait. Justo kontrako politika egin behar da, ez? Gutxiengo bihurtu den komunitate horri, alegia, gutxiagotze prozesuengatik gutxiengo bihurtu den komunitate horren aldeko hizkuntza politika proaktiboak eraman behar dira aurrera. Beraz, erraten duzu bezala, justizia eta berdintasun eskubide kontu bat dela aldarrikatzen duzu, Paul, ze aukerak ikusten dizkiozu zuek proposatu dituzuen zuzenketa horiei nolabaiteko arrakasta izateko? Argitako gobernuak ez duela borondaterik. Nik uste dute hori ikusi da, alegia urtarrilean funtzio publikoaren mailan aurkeztu zuenean, sindikatuek ere esan zioten, guk behatokiaren bidez 1.700 eskaera erregistratu genituen Nafarroako gobernuan. Hain zuen ere, herritarren eskubideen urraketak oinarri, dekretuan aldaketak egin zitzaten, maiatzean milaka herritar egon ginen Nafarroako karriketan, beste dekretu bat aldarrikatuz, eta malez, aurkeztu diguten proposamena nahiko antzekoa da. Hori ikusten da, gobernuaren aldetik borondaterik ez dagoela. Guk jarretuko dugu, zirrikituak baliatzen, dala Euskaren Nafarroa, gutxienez, sentidezaten dekretu hau, dekretu injustua dela, dekretu hau dela, oain dela, 20 urte UPN-ek abian jarritako hizkuntza politika ilunen ondorengoa, eta guk hor kokatuko dugu gure lana. Euskararen auzia, Paul, politikoa da? Noski. Euskararen auzia politikoa da,
feminismoaren auzia politikoa den bezala, etxebizitzaren afera politikoa den bezala. Alegia, hizkuntza politika egiten da. Hizkuntza politika ez daiteke aldekoa eta kontrakoa. Ezer ez egitea, hizkuntza politika egitea da. Gero beste gauza bada, alderdiek hau guztia beraien mesedetan baliatu nahi dutenean. Ni horren kontra nago. Alegia, alderdikeriaz jokatzea. Baina hizkuntza politika da. Hizkuntza politikan erabakiak hartzen dira. Hau da horren erakusle. Hizkuntza politika da erabakitzea ea errotulu bat euskaraz, gaztelaniaz edo elebietan egon behar den. Atzean erabaki bat dago, erabaki konstiente bat. Erabaki konstientea dira izun ere politikariak hartzen dituztenak. Beraz, hortzen zuen aldarri horiek eskubide bat izan dadin euskara eta aipatu duzun bezala, mugarri bat edo data bat, itzordu bat, hor dagok abiatu duen dinamika hori ez, eta urriaren 22 manifestazioa tutera. Beraz, hortzen egon entzat. Hala, zera. Baina noski egin ez dute polita izango dela, bertara joatea. Asko da egiten dugulako, alegia, eremos euskaldunaz, hor non bai dagoen zeozer bailitzan, ez da? Eta nik uste dut, garrantzitsua dela bertara joatea. Guztari gara, agerraldiaren bidez proiektu ari den garatzen, bizkortzen ari da, sendotzen ari da herri gogoa, eta orduan badagokigu han bertan aldarrikatzea herritar guztiei aitortu behar zaiela euskara bizitzeko eskubidea. Paul Bilbao erramezala Euskalgintzaren Kontseiluko bozeramailea eta berak hain zuzen ere hizkuntzaren eskubideen behatokiarekin batera aurkeztu dituzte, merezimenduen dekretu polemiko horri zuzenketa, hainbat 17 zuzenketa hain zuzen ere, eta erramezala lanean segituko dute, ikusiko dugu, ze ondorio ematen dituen honek, biztartean, urriaren 22, behintzat hor badago itzordua. Paul Bilbao, mil esker onditz gaur gurean egotekotik. Zuoi, plazer izan da. Ikus ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak. Antsoainen festetarako artisauen postuen eta bestelako salmenta ibiltariendako postuen plazak atera dira. 4 metroko postuak 80 euro eta 8 metrokoak 180 eurotan. 2022ko abuztuaren 10ean bederatzietan eginen dira banaketak. Lehenik 8 metroko postuak zozketatuko dira eta gero 4 metrokoak. Postu baino eskatzaile gehiago izanez gero itxaron zerrenda eratuko da zozketaren ordenaren arabera. Horrez gain, erabiltzaileei jakinerazten zaie Antsoaingo eguneko zentro komunitarioan gizartetxe zaharra egingo diren eraberritzelanak direla eta itxita egongo dela obrak amaitu arte. Arangurenen Nafarroako Berdintasunerako Institutuak duela 3 hilabete etxeko langileentzako doako aholkularitza zerbitzua jarri zuen abian, Gaztelan Fundazioen bidez eskainia. Jakina da, kolektibo horretako gehienak emakumeak direla eta lan baldintzak gogorrak izateaz gain soldata baxuak dituztela. Gainera bakarrik lan egiten dute, etxe batean edo gehiagotan, bakardade eta babesgabetasun sentimenduak izaten dituzte emaiz. Ulergarria bai, baina jasanezina. Hortaz, aholkularitza juridikoa astelehen arratsaldean dago zabalik, 4etatik 7etara Iruñean. Eta Iruñeari dagokionez, dantza, musika eta zirku artez betetzen da Harresien jaialdiarekin, Artea, Ziudadelako, O-plazako eta Barbazana inguruneko agertokietara eramaten dutena. Abuztuaren 2 eta 20an, 5 puntu, Atardener Pamplona eta Dantzat Malditos zikloek osatutako programa aterako dute. Sarrera doan izango da. Bestalde, Florencio Alonso artista nafarrak 25 urteko ibilbidea aurkeztuko du Ziudadelako Mistoen pabilloian. Erakusketa 3 espaziotan banatuta dago eta artistak igaro dituen etapa artistikoak irudikatzen dituzte. Bertzetik, Iruñeko udalak eta Klub Atletiko Osasunak Sentimiento Kopa sortu dute. Emakumezkoen futbol garaikurra,
non punta-puntako talde nazionalek parte hartuko duten. Lehen edizioa abuztuaren 8ean jokatuko da, Tajonarren eta Osasunak, Real Madrilek, Errealak eta Levantek hartuko dute parte. Bertalde, eskualdunak azken muga kolektiboaren 81 eskultura ikusgai daude Ziudadelako Mistoen pabiloian 2022ko topaketak programaren baitan. 2022ko eskultura erakusketak sortze prozesuaren sustrai artistikoak eta zailtasunak islatzen ditu abangoardien lekukoa jasotzen duten lanekin. Eta bertzalde batetik, artearekin jarraituz, teknologia eta espekulazio poetikoa elkarri eraginean daude Patxi Araujoren Eime Daruma instalazioan. Obra hau Japoniako leyenda batean oinarrituta dago eta Daruma printzesa gisa itzuli daiteke. Irailaren 11 arte egongo da ikusgai Ziudadelako labean. Eta azkenik, Gazteriaren etxeak dantza latinoak, antzerki improvisazioa eta bisuteria tailerrak eskaintzen ditu udaleko zikloaren barruan. Aisialdi sortzailearen proposamena astelehenetik ostiralera, 7:00 8:30 euskaraz egiten den kore eta luzamendu tailer batekin osatzen da. Hauxen dena gaurkoz, astelehen honetan magazinean, badakizue, Xaloa telebistan, bihar ere hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.